Hau, dan hauek, zer di, karta nautikoak edo mapak edo? Bai, itxasontzian eramaten ditugun kartak. Bera zure laneko... Bai, Finisterre, hemen dago Patagonia, hemendik Magallanes pasatu genuen, eta gero Patagonia osoa bai. Hor, Magallanes pasatzen bali batzuten belarretako bat ematen marinelek? Ez, eman ziguten, olako zertifikado bat, bai, hartu. Bai, konduzen, hartzeko dakat. Hementxe, zertifikado de navegación del Estrecho Magallanes, Chile. Edo zein hau egiten, Bueno. Ze ondo, eta bentsa dakazu jarrita. Bai, hor dauka jarrita. Ze bolita. Eta Magallanes ezik, beste, toki guztia duen. Bai, mundu guztia edatik gutxi gora bera. Asia, Amerika, hau da Golfo de México. Bentsa dauka Florida. Florida, hemen Afrikatik baita, hemen Ganatik baita egon naiz. Bueno. Jo, impresionantea zure historia. Haizu, Maitasuna, itxasuan aurkitzen nuen? Bai, itxasuan aurkitu nuen. Hori, kontatuko dira zu? Bai, goaz barruan. Bai, ze polita, pareta, ari esan nahi. Mapa hauek eta asko gustatzen zaizkit. Ba, oso ondo, Eli. Esan didazu, lehen maitasuna eta ziklogenesia. Bai, lotuta daude. Lotuta daude. Bai, ziklogenesi horretan ezagutu nuen pizka bat gehiago nire bikotea. Ai ba, ojo, Kristo, ojo, beraz ziklogenesi bat egon zen barkon zinetela. Bai. Oso fuertea edo? Bai, nahiko fuertea. Etortzen ginen Irlandatik, Huelvara, eta hor Portugala aldea hartu genuen, eta motorrari gabe geratu ginen. Ai ba, motorri gabe? Motorri gabe, orduan. Eska beldurra eman behar du horrek, ez da? Bai, nahiko beldurra. Jo, itxaso erdi honotxe, motorri gabe, ez gora ez bera, hor kapitaina kriston responsabilia daka, ez da? Bai. Zuzaude danan kargu? Zegoen tripulazio guztia nahiko urduri, baina, bueno, kapitaina momentu horretan lasaitasuna transmititu. Hori pasatzen da, egazkinen zoazenean, beti, turbulentzia bado, azafatari behiratu, abertze horpaika dakan. Hori da. Bueno, azkenean lortu genuen motorra berriro ondo ipini, heldu ginen Huelvara, eta han astillero egun batzu pasa genuen, itsasontzia erreparatzen. Eta, bueno, nire urte betetzea izan zen, atera ginen ospatzera, eta bikotea, bueno, ja ezaguna zen itsasontzia geuden bi, baina, bueno, han egon zen lehenengo... Txispazoa. Txispazoa, torpedazoa, kasualtan, ez da? Bikote ze kargu zekan edo zartzen? Makinetako ofiziala zen, makinista zen. Makinista ofiziala? Pizka behar jarriko zuen motorrari martxan, ez da? Bai. Maitasuna eta barkoaren motorra jarri zituen martxan. Pizka tola poetiko izatagatik, ez da? Bueno, bai. Eta, barkatu hori, eta beraz da, Huelvakoa? Ez, Gijonekoa. Gijonekoa, bai. Eta, bueno, etorri zen ona. Beraz, Luiondora etorri da bizitzera Asturiarra. Asturiarra. Arkatu atrebentzia eta eskonduta zaudete edo... Bai, eskonduta gaude, bai. Elizatik eta guztiz. Bai, formal. Ai, bale. Galdetzen joan, ea marinelak nola eskontzen zareten. Ez dakit, almirante batek edo... Batzuetan, uniformearekin eskontzen gara. Ez da, zu, uniformearekin eskontzen? Ez, nik ez, baina nire bikotea bai. Nego nintzen hor, baina, bueno, soinekoa nahiago nuen, orduan. Ni egin nuen soinekoa. Zuk egindako soinekoa? Pizka, bizta joaten nahi zaitu horreta, ez da horiezako zuk egindako trapea. Bai, hori da, ni egindakoa. Baina, hoia, profesional da, ikusi dezaken dugartakit? Eza, pronovia zeko amaten du. Bai, bueno, eskerrik asko. Jo, egia zen, ora pronovia, esaten man bezala, ez da? Ikusi ze izatxata guzti. Bai. Hau hilea eraman nuen. Hilean, itxasoko izarrak. Itxasoko izarrak, bai, hilean eramaten nuen, eta, bueno, nire bikotea uniformearekin... Ai, bale, zaba, urdin marino. Bai, eta txapela eta guztiz. Jarriko dizutu ikusteko. Ai, zer, uniformea da, paizu. Ai, badio, sautia da. Ja, ofizialaren, ez da? Migira, hau da txapela, eta gero, bueno, hau izan da, hauek makinistak elizea eramaten dute, eta gu kapitainak eramaten ditugu timoi bat. Timoi bat, bale. Eli jarri dezaket pizkata txapela eta erosu? Bai, ni lagunduko dizu. Bale, impresio egiten du, hau benetazkoa da, Hau, bai, Horrela jasten gara. Horrela, bai, eskontzako fotografirako lan. Ikusi, kandidataz, haze, horrekia animatzen den. Txapelaren tamaina ondo, ondo zartzen zait. Bai, kabezon, bai. Hola, gazta ona. Landia da, Bai. Un kabezon. Ez que, begira ipini, te sobra un montón. Bai, un kabezon. Eta, zera, eskontra zen moduz? Ondo, Asturiaseko jende etorri zen? Bai, etorri zen. Eskondu ginen hemen, Luza Ondon, egizan, ekarri genuen kupela handi bat, Asturiasetik, janaria eta edateko, hori izan zen faltari gabe. Beraz, menua, kategoria.
Kategoria, nahi duzu ikusi? Bai. Begira, etorri. Daukat hemen oraindik gordeta. Begira. Aiba, poster bat, hau da zer da? Menua, jangenuen, menu osoa. Baina, hemen zer dago, enciklopedia bat dirudi. Gildas, gordito bat, tosta cecina, montadito salmón, foie, tarta foie, chupachus con foie, bombón de foie, se pasada. Olagarro bat, kroketak, sorbeteak, goitana feisteko, goxua, delicia limón, mousse de limón, mesa dulces y snacks. Joder, hau dana ikusita nahi gozea sartu zai baino. Nahi duzu zidra bat edatea? Asturiasen zidrakoa, hemen bakarri dago bakarri dago da. Begira, Isidrin, hemen beti, bai, hau Isidrin, begira. Botatzen duena, bale? Gaina honek ez dakar ganadu Isidrin, eta zidratzen du. Edan behar duzu, osea, de golpe, eh? De golpe, bai. Gaina hori da, eh? Itzoin gabe. Hori da. Bueno, Eli, gora zu eta gora zure zenarra, eta ziklogenezia, ari esker ezagutu zineten. Asko edaten baditu ziklogenezenin karrapatuko.